Oso ona egin dugu. Kanpaina izan da ona. Diru gitzik duen, izan da ona. Bai, bapotzik izan, bai, baporrak izan, indaue kanpaina ona. Bapotzik izan, mutile, indaue kanpaina oso ona. Emon ezkerrak mutileri, da bere ibiltzen jenteari, da entrenadorari, familiari, zorionak eureri, iafa, txapola. Bubizkaia, da Bermioko erezen, emoten gozo, Bermioko arraunari, hau ikuneina. Lenda bizi taldeari, berdin, eskerrak eman. Bermeon berri guztiari, gainera hemen txedako amatia, Bermeon berri guztia izenean, eta, bueno, bereziki apizio guztiari, Bu Bizkaia penean izenean, eta espero dena, urren urtean ere, argi daukatena da, urren urtean ere, Bermeoko herri guztia, Lehorrean eta uretan, elkarturik dagoen bitartean, Bermeoko Bu Bizkaia ontzila, punta-punta egongo dela dudarik ez dauka. Bat egon edo besteako, Bermeo elkarturik dagoen bitartean, Bu Bizkaia horretan, seguro. Y que siga la fiesta. Hier Goyenezea, alias Astiz. Horren urtaro egoten dago, kuadratxu bat, lakotzu bat, Bermeoko ziagoari obiedetzen dagoen patroientzako. Guk, argi daukagu, ziagoari obiena Bermeonez, mundu guztian egiten den patroien hortan, Gorka Aranberri. Hau zuezako. Horren dugu, eta eskerrik asko Juaneri eta Juanegaz dabien talde guztizeri, benetan talde sentidu izan dugulakon temporada honetan, talde handiz dela eta talde potentia dela. Eta zuei zelanez, eskerrik asko, Baizon, Baiaje, Baiek, ekipo tekniko guztizeri.